Lurra da gure alaba, lurra da gure ama, lurra aizpa, lurra arreba, lurra gu, lurra gara, ez ehortzi gure lurra, gu bai gara lurra bera. Pirritx, porrotx eta marimototx basoan daude. Marimototx, zatoz bera! Ez naizela jaitsiko! Marimo! Hemendik goitik itsasoa ikusten da! Pirritx, porrotx, zatozte! Begira! Entzun! Marimo! Katxagorria bezala doa marimototx, zuaitz zuaitz. Marimo, non gaude? Pago baten gainean? Marimo, non gaude? Haritz baten gainean! Eta orain, Marimo? Palmondo baten gainean! Marimo! Platanondo bat! Eta hau? Kakao arbola! Eta orain? Nora eraman dituzte zuaitzak? Zer galtzen da zuaitzak desagertzen direlarik? Zer galtzen da txoriak desagertzen direlarik? Zer galtzen da hizkuntza bat desagertzen delarik? Ez munduak, ez txoriek, ez hitzek ezin dutela egan egin. Eta orain jaitsi egin behar gara? Ez da pentsatu ere! Lehen zuaitz gainean, eta orain ur gainean. Eta mutiko bat ikusi dute arrantzan egiteko ibaiari baimena eskatzen. Eta ibaiak arraina eman dio. Eta neskato bat kokoak batzeko zuaitzari baimena eskatzen. Eta zuaitzak kokoa eman dio. Eta ez ibaiak, ez zuaitzak, ez die bueltan ez zer eskatu. Naturari zerbait hartzeko baimena eskatu behar zaiola erakutsi digute arbasoek. Eta oianeko zuaitzak erausteko norbaitek eskatu aldu baimena. Bizitzako gauzarik onenak debalde dira. Eta debalde hartutakoa ez litzateke saldu behar. Zuaitzak bezala? Ura bezala? Musuak bezala! Galdu egin gara, Pirritx! Ez zarete galdu, hau ere zuen etxea da. Nola aurkituko dugu itzulerako bidea? Landarei entzunez? Zuaitzei entzunez? Txoriei entzunez? Eta ostoz osto, adarrez adar, zuaitz zuaitz eta landarei haizeari urari entzunez, Pirritx, porrotx eta marimototx etorritako bidetik helduko dira etxera. Konektatuta gaude! Beti danik! Urrutik geundelakoan eta elkarren alboan. Marimo! Zatoz bera!